gaurko egune bai, oso polita da, ez gaur, sariak emoten duz, txikienarik handienera. 10, 8 atezit eta lehenleko tire, bai euskera eta bai erderaz. Beraz, 10 sari ematen badira parte hartzaileak asko izan direz? Asko, bai, beti, asko gehiago baina, 10 kosi berdira, hartu berdira, ulertzen duzu, ni Bizkaiera egiten dut, Geube bai, Bizkaian gauzta, zein bidou da? Bizkaiera, berdu, bai, holantxe da. Eta 25 urte daruz guk honekaz, eta urtero hobeto hau. Zer dute Ibone bilbainadak horren beste arrakasta izateko ba? Bueno, a ber, urtero eta egunero dauz, baina beti gaurko egunean, barikuan, sari banaketa egiten dugu, urtean egiten dugu kultura saian gainera bilbainada lehiaketa bat, eta gero Arriagan abenduan abesten dabe. Eta orduan gaur sari banaketa da, jende pilo bat dau, eta batera abesten dugu, gure abestiak dira, bertokoa, geure historia saltzen dabe, edo gaurkotasuna, eta batzuk baita ere, etorkizun erantz begiratzen dabe, gure historioak, geure ikonoak, geure simboloak, eta gure abestiak dira, hasi que hemen gauz. Beti ematen du zaharkituta dauden gauza modu bat bezala, baina ez da horrela. Entza berez, jente askok esaten dau, horrek hilingo dire, ez dut uste. Ni bizin arten ez dire hilgo. Ulertzezu, gero bere ez topeltzaten hilingo direla. Ze batzuk hori esaten dure, hori da atxineko sarna. Gaztena bere bai. Jamek hori gerazi gaztena bere bai, ze gazteri bere gustatzen dake, trikitritza moduen bilbainadak. Betiko dire, emeko kulture da. Eta bilbotarren kontutxo bat. Jaloke, bai, horitxe, eta herri erbesteak, eta eran dio, eta Santurtzi, enok ez daua abestua Santurtzi kipilbora, desde Santurtzea Bilbao. Enok dakigu. Eta Bilbora etorzan inglesa, aldean atxu hemen kolzeo, eta hemen geratu zan, gero. Ezain ogia barantza, holako asko da, gozta. Bueno, eta putxu eta horre joan berdon, gero eta modernua pere bai, horre pere bilbaina da petire. Atxineko moduen bakarrik aizeke auron alegrentzie, eta oin beste batera. Bai, niri gustatzen jat asko kantatzea edozein abestia, nik asko dakit. Eta, bilbaina da be, nire etxean ohitura dekogu hori elkartzen garenean abesten. Ez, Euskaldunen kontua bai da abestearena, eta harrituta gaude zenba jende dagoen hemen bilbainadak entzuteko prest ere. Bai, gainera egunero ordu hauetan daude, eta jendea etortzen da egunero entzutera, eta hori da, zoragarria. Bai, gainera badau gutxienez talderen batzuk berriak direnak, gainera jende gazteagaz sortuta, eta azkenean betiko abestiak dira, bai, entzinokoak bai, baina gaurkotasuna baita ere badute. Eta batzuk igual etxean entzundakoak, orduan doinu hasten da, eta bapatean ikusten dozu zeure burua abesten. Eta beste batzuetan igual egin berriak, baina doinuak nahiko herrikoiak dira. Orduan, momentu on bat pasatzeko gainera, ordua proposa, eguerdian, abesten, jendearekin batera, eta hori da polita, jendeak abesten duela. Ederto baten, Bermion esango eben hobeto gure bez. Ondo, oso ondo, giro ederra, bilbotarrek gure da bena da jaietan jai, lasaitasunez eta patxada sartutia, gauetan ez, baina, nik uste dut primeran doazela eta primeran amaituko da bezala gainera. Oso ondo, nik uste dut oso ondo daudela, gainera jende asko etorri dire gure iria,
eta portatzen ari da nahiko dezente. Bai, gainera asteburu honetan izango da gogorrena edo bueno, indarreena, gogorra, bueno, guretzat, ezta? Bai, lanean gabiltzan ontzat. Hori da, baina gauza asko dauzkalean, eta espero dut jende animatzea, eta parte hartzea eta disfrutatzeko. Jendetza goiztik, gu egunero batzarretan lehenengo orduen batzartu egiten gara eta dakogun balorazioa da lehenengo ordutik bere txoko ezberdinetan, egun ezberdinetan pilo bat jende dauela, modu ezberdinetan eta gozatzeko gainera parada edo aukera daukie modu ezberdinetan bere gozatzeko, eta gauetan bere holan ikusten da, ez? Giro alaia eta giro ezberdinetan egoteko. Con su cara bonita, con su gracia y su sal, con su gracia y su sal. Igandera arte, bueno, jendez gainezka ibiliko dela Bilbo, eta dana, bueno, normaltasun osoz eroango dugula esan genezake, ez? Eta gero ja astelehenerako Bilbo berriz martxan ibiliko da beste ritmo bategaz, ez? No se quiso marchar, vale más una bilbainita con su cara bonita. Bai, oso ondo, geu egunero, oizko batzarra dugu, gaur be izan dugu, bueno, gauza kontrolpean ukiteko, jakiteko zelandoia zen, baina gero, jaietan jai orduan, nekatuta, posik, umoretzu, eta ondino, bueno, gaur rosa dekogu, bihar eta etzi, osea, que, bueno, ondino, traia geratzen jako. Este viajero desde Inglaterra vino a esta tierra a vivir a Bilbao. Nuestro comercio, nuestra riqueza, nuestra grandeza le tiene espantado. Nuestro comercio, nuestra riqueza, nuestra grandeza le tiene espantado. Un inglés vino a Bilbao por ver la ría y el mar, pero al ver la bilbainita ya no se quiso marchar. Vale más una bilbainita con su cara bonita, con su gracia y su sal, con su gracia y su sal, que todas las americanas con su inmenso caudal, con su inmenso caudal, con su inmenso